Denboraldi honetako azken teacher elizegin gaude. Eta gauza bat esan nahi dizuet. Orain arte denok aprobatu dute. Denok. Zuek gaurko azterketa gainditzen baduzue, Elizegiren unibertsitateko graduazioa lortuko duzue! Oso ongi, horixe da, poza da. Hemen, nire eskuinaldean... Jurgi. Eta hemen nire ezkerraldean... Daniel. Da. Zurekin hasiko naiz Jurgi, bai? Galdera bat, 3 erantzun. Hortxe. Zenbat irauten du arrausi batek gutxi gora bera? Arrausia da, begiratu. Horrela egitea. 3 aukera. A. 6 segundu. B. 15 segundu. C. Minutu bat. 6 segundu. Bai, 6 segundu, fenomeno bat. Oso ongi. Titanicek 1912 urtean istripu bat izan zuen. Zer gertatu zitzaion? A. Titanic autobusa tornado batek airean biraka eraman zuen. B. Titanic itsasontzia izotz mendi edo izeberg batekin talka egin eta urperatu egin zen. Eta C. Titanic kotxeari tubo de escape zulatu Jesukriston zaratatera eta vulkanizados patxi tallerrean zua hartu zuen. B. Bai, alaxe da, oso ongi. Itxasontzia eskotxeak ez autobusa, oso ongi. Xabier Sukiak, gure aurkezlek 50 urte baditu eta Maialen Arzaiusek, gure beste aurkezlek 35, zenbat da bion arteko diferentzia? 3 aukera. A. 0-tik 5era. Gutxi. B. 5-tik 10era. Bastante. Eta C. 10-tik 15era. Asko. C. Bai! Artista zen. Matematiketan artista. Oso ongi. Zure gurasoek lagunekin parrandara ateratzen direnean, zein esaldi erabiltzen dute gehienetan? A. Gaur goiz joango gara etxera. B. Azkena eta bagoaz. Eta C. Boa! Gaizki pasatzen ari gara. Goazen etxera. Maitia. B. B. Azkena eta bagoaz. Daniel, zuzara. Un fenomeno. Bai! Normalen hori esatute. Azkena eta bagoaz. Niko bi askotan esaten dut baita, baina normala. Maitetan, parranderos. Zergatik udazkenean zuhaitzeko hostoak kolorez aldatzen dira? A. Zuhaitzek sustantzia berdea, klorofila, ekoiztari uzten diotelako eta beste kolore batzuk agertzen direlako. B. Udazkenean moda aldatzen da eta hostoak koloretsuagoak egon nahi dutelako. Eta C. Naturak kolore desberdinak nahi dituelako gero guk argazki politagoak ateratzeko. C. Bira, Daniel Zedmon, zer egiten. Ez da hori, basanakin zein zen. B. Ui. Kantak esaten du, bakarrik bizi behar duzula uda bat. Baina non bizi behar duzu uda hori, non bizi nahi du bat bonek udarari. A. Salon. B. Nueva York. Eta C. Aranon. En Nueva York. Bai! Lortu duzue! Lortu duzue eta oso pozinago. Orain, edozein unibertsitatera joateko sarbidea izango duzue. Hori da marabila. Oxford, Connecticut, Houston, Harvard, nahi duzuen lekura. Deusto, ni bezala, nahi duzuen lekura. Eta gomina handi hau ere bai, egira. Txatu alduzue ze unibertsitatera joango zareten? Harvard. Harvard. Oxford. Harvard eta Oxford normal. Oso ongi. Ez dizuet galdetuko zenbat txalo merezi dituzuen. Nik esango 10 txalo merezi dituzuen.